Gure herrian, ekimen herritar parte hartzaileek, azken finean elkartegintzak zeresan handia izan du beti, eta oraindik ere badauka, zorionez. Azken finean, elkarren artean partekatzen ditugun elementu horien aldeko lanak, jarduerak, ematen dizkigu normalean emaitzak eta tartean ziur aski bizirautea. Horren alde, EIB bezalako ekimena abiatzea gure ustez oso zorionekoa da. Labriten egiten dugun lanean egunero ikusten dugu, ekimen herritarrak eta parte hartzeak, elkartegintzak azken finean, eragin handia daukala gure herrien eta gure gizartearen ongizatean. Zentzu horretan txalotu nahi dugu ekimen bikain hau eta bere ondoan izanen garela adierazi nahi dugu honen bitartez. Eskerrik asko abiatzeagatik, EIB.